Kaixo guztioi, ni Eukene naiz eta Gipuzkoako Foru Aldundiak antolatu duen treba programaren barruan bizitzarako tresnak blokea koordinatzen izango naiz aurtengoan. Bloke honen barruan landuko ditugu bizitzarako interesgarriak eta lagungarriak izan daitezkeen gaitasun nagusiak, bai pertsonalak eta baita zeharkako gaitasunak. Bai izan daitezke proaktibitatea, ohiturak sortzea, helburu pertsonalen lorpena, eta baita ere zentratuko gara adintarte bakoitzeko erronka nagusienetan. Neraben kasuan izango da autoezagutza eta etorkizuneko erabaki hartzea, eta gazteen kasuan lan mundurako sarbiderako eta emantzipaziorako lagungarriak izan daitezkeen gaitasun pertsonal ezberdinak. Hau guztia modu oso aktibo eta praktiko batean egingo dugu, eta saioetan zehar tresna praktikoak eta lagungarriak ezagutzen joango gara. Gainera, Gipuzkoako eskualde ezberdinetan izango gara, beraz animatu eta elkarra ikusten dugu laizzer. Agur!